Gure proiektua txanpon banatzailearena da, eta gure helburua 2 euroko, 20 zentimoko, eta zentimo bateko txanpona banatzea da bakoitzak bere etxeetan sartu arte. 2 eurokoa hemendikan sartuko da, eta hone iritsiko da. 20 zentimokoa hemendikan joango da, eta hone iritsiko da. Eta zentimo batekoa goiko muturretik beko muturrera zuzen joango da, eta etxetxo hortan sartuko da. Erabili ditugun materialak hauek izan dira: kola, pinturak, metroa, kartoia, papera, kuterra eta goraizea. Horrela funtzionatzen du. Bi eurokoa. 20 zentimokoa. Eta zentimo batekoa. Primeran orduan, ezta? Bai, hau izan da gure proiektua. Mila esker.